Si abro los ojos no es real izeneko bere hirugarren diskoan, Amaiak heldutasunerako transizioa lantzen du errealismo magikoaren bidez, ikuspegi intimo eta oniriko batetik. Igandean Beken emango du kontzertua, bere giro ameslari eta xamurra eszenara ekarriz. Listen to me! You listen to me! Adrien Berson Johnson antzeslanak izen bereko enpresari texastar baten konferentzia performatiboa taularatzen du. Nola hautatu dute gizon hau! Euskal kulturari buruzko coaching ariketa ironiko baten bidez, identitate kulturalari buruzko begirada kritiko eta umoretsua eskaintzen du. Ziak erosiko dizkigu! Meñakoz dantza taldearen Zuak Zu ikuskizuna sorginkeriaren eta eguneroko ohituren arteko loturatik abiatzen da, euskal tradizioaren berrirakurketa koreografikoa egiteko. Zuaren inguruko irudi simbolikoan oinarritutako lan multidisziplinar hau Getxon eskainiko da larunbatean. Zineklub bateko proiekzionista baten istorioaren bidez, La noche está marchándose ya filmak narrazio intimoa eta soziala eraikitzen du. Biziraupena eta komunitatea lotzen ditu, prekarietatea eta espazio kulturalen hauskortasuna agerian utziz. Bihar proiektatuko da Tabakaleran giza eskubideen zinemaldiaren baitan. Jostailuen sinfonia proposamenean, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak agertokia publikoarekin partekatzen du. Haurrentzat pentsatutako esperientzia musikal hurbil eta sentsoriala da, soinuen eta melodien bidez zentzumenen estimulazioa sustatzen duena. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.